Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon entzuleok eta barkatuko digute, pegileku ona eta lankidek, baina gaur 40 urteak erori diren bezalaxe nire gaitasunak ere mugatuta teknikarekin borrokan bizi naiz eta eskerrik asko zorion mezuengatik pegi eta konpainia eta barkaidazue, ezin asmatuta ibili naiz. Eta Gora Kasiano, hori ere esan beharra daukat. Gora Kasiano pegi eskertuta dago. Egunon guztioi, gaur egia esan pozik jeiki naiz. Bost egun baino ez dira geratzen 1000. saiorako. Egunon, ekipo? Egunon Inigo, nabaritzen da pozik esnatu zarela bai, baina aizo, ez disimulatu. Egunon Inigo, egunon, ez disimulatu. Wikipedian oraindik ez zara agertzen, baina denok dakigu zure pozaren arrazoia zein. Da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Eskerrik asko, gogoratzeatik, nigati... Xo, Inigo, mai eta biok, ikerketa batzuk egiten aritu garela, eta zure egungo datan oinarritutako taula astronomikoa prestatu dizugu. Astrologikoa. Astronomikoa, esan dut baina astrologikoa zen, bai? Bai. Ideia ona iruditzen zait. Beira, gaur nazioarteko ingurumenaren eguna da, eta nik natura maite dut. Ixo. Taula astrologikoa. Ikerketa oso serio da, Inigo. Dena izarretan idatzita dago. Beraz, hemen hasiko da Inigo Asensio Elurbideren taula astrologikoa. Inigoren taula astrologikoa. 1305 urtean, egun honetan, fenomeno harrigarri bat gertatu zen Txinan. Testu historikoen arabera, 3 sugarrek jan zuten eguzkia. Harrigarria ez dakit, zientzialari askok diote eklipse bat izan zitekela. Sigoteko Inigo. Zientzialariak ez dute astrologia ulertzen. Zu jaio baino 680 urte lehenago, eguzkia jantzuten 3 adierazten dute zure nortasuna 3 suk gobernatzen dutela. Bihotz beroa duzu, gauza batzuek erretzen zaituzte, eta beti duzu ilintasun argitzeko gaitasuna. 3 su iraunkor. Bai, zuek uste? Bueno, ez gara gu, esaten dugunak, Izarrek esaten dute hori. Zure taula astrologikoarekin jarraitzeko, hala ere ikustitzagun egun honetan jaio edo hil diren izarrak. Adibidez, Federico García Lorca. Lorcak benetan bazituen 3 su horiek. Bihotz beroa, sutan jartzen zen hainbeste gauzekin, eta iluntasun argitzeko gaitasuna oraindik ere. 1889an 18 jaio zen Fuerte Bakerosen Granadan Federico García Lorca. Poeta, narratzaile, antzerkigilea, 27ko belaunaldiaren kide ezagunetariko bat da, eta 20. mendean gaztelaniazko literaturak izan duen idazlerik garrantzitsuenen artean dago. Romancero gitano, poeta Nueva York, Yerma, Bodas de Sangre, La Casa Bernarda Alba, bere lanak astezinak dira eta artista askorentzat inspirazio iturri. Salaketa anonimo baten ondoren 1926ko abuztuaren 16an atxilo hartu zuten Luis Rosales poeta eta lagunaren etxean. Berehala eskatuko zutela esan zioten, si no existía denuncia en su contra. Ez bazen, haren aurkako salaketarik. Azken ikerketen arabera, 1926ko abuztuaren 19 fusilatu zuten, Bizanar eta Alfakar udalerrien arteko bidean. Gorpua hilobi anonimo batean egonda orain gutxi arte.
Asko omen ziren exekuzioaren arrazoiak. Romancero gitano idatzi zuena Errepublika azalea, ez oso militanteala ere, eta homosexuala zen garai hartan barka ezinezko bekatuak. El sueño va sobre el tiempo flotando como un velero, flotando como un velero. Nadie puede abrirse vida en el corazón del sueño, en el corazón del sueño. Zure urtebeteatzarekin lotutako literatura izar asko daude Inigo, adibidez, Gabriel Aresti, Federico García Lorcaren hainbat lan itzuli zituela. Egia, 50 urte pasa dira Gabriel Aresti hiltzenetik eta gero hitz egingo dugu berari buruz. 20. mendeko euskal literaturaren berritzailetako bat, Txillardegi eta Seizar Bitoriarekin batera, euskal literaturaren berritzaile nagusietarikoa izan zen, bai formaren eta baita edukien aldetik ere. Literaturako genero guztiak idatzi zituen, poesia, narrazioa, antzerkia eta saiakera. Kriseio antzerki taldearekin elkarlanean, euskal antzerki berriaren aita ponteko izan zen. Itzultzaile lanetan, besteak beste, T.S. Eliot, James Joyce, Boccaccio, Castelao, edo aipatutakoa García Lorcaren obrak euskeratu zitun. Bere lanen artean, kantetarako nahita egindako hitzak idatzi aurki ditzakegu, gehienak Oskorri taldearekin elkarlanean eginak. Talde horrek disko bat atera zuen Gabriel Arestiren omenez izenarekin, idazlaren poema musikatu ez osatua. Lantzeko bizkaia, guretzat berdin dira astea eta jaia, lana bilkurtzen dugu kantatzeko gaia. Gitarrarekin aire... Gaurko egunarekin lotura duten literatura izarren konstelazioa izugarria da Inigo. Lorca, Aresti, Ray Bradbury, Ken Follett... Eta Mariasun Landa, mai, ez aztu Mariasun Landa. Rodariren izenean, nola aztu nezake Mariasun Landa? Amatxo maiti, arrenterian jaio zen 1949an. Ezaguna da bati bat aurrentzat idatzitako ipuinak direla eta galtzerdi suizida eta krokodiloa oheazpian izanik besteak beste ezagunenak. Bai, arlo horretan liburu ugari plazaratu ditu, bai eta hainbat sari lortu ere. Euskarazko aur eta gazte literaturaren arloan lortu dituen sarien artean badaude badibidez, 1981an Alex Ipuñagatik jasotako Euskadi saria, eta 2003an krokodiloa oheazpian narrazioagatik eskuratutako Espainiako aur eta gazte literaturaren sari nazionala. Eta berari dedikatu diete aurten Iurretako liburutegiak antolatzen dituen eskerroneko jardunaldiak. Bere kokodriloa banintz oso pozik egongo nintzat. Begi bat itxirik erakutsiz, lo ematen du baina kontuz bai, beste begia zabalik dauka, aretaz begiratzen digu. Zelako beldurra dugun, zehaskarazterrean kantari, ez dote duen dira irekiko, zorioneko maori. Aizue, galdera bat, egin duzuen ikerketa edo danako honen arabera. Zer esan nahi du gorko egunean hainbeste idazle egoteak? Argi dago, taulo astrologikoak dio gauza asko idatz ditazkela zure inguruan Inigo. Edo orrialdea pasatzeko unea heldu zaizula, nork daki. Edo zure bizitzarekin irakurketa berri bat egin behar duzula. Edo paper gehiagi kontsumitzen duzula, eta zure erruz zuaitz asko mozten direla. Noski horregatik da gaur ingurune hemen mundu eguna, karo. Ufa, nire hiru sugar horiek zutan jartzen ari dira, goazen musikarekin beste leku batera. Broma zen, Inigo, broma zen, baina musika aipatu duzunez jakin zazula gaurko efemeriden zerrendan musikari ugari ere badaude. Kenny G, Alec Johnsak, hau da Bon Joviren bateria, edo Didi Ramone. Eta horrek irakurketa bakarra dauka Inigo. Maite mindua zaude. Kenny Gek Forever in Love abesten du. Bon Jovik But Mary Sign. Eta Ramonesek A Wonderful World. Tira, ez duzu erremediorik, baina behintzat irriparre bat egin arazi dazue. Ba ez dugu bukatu Inigo.
Orain jakingo duzu zergatik gustatzen zaizkizun hainbeste bidaiak, eta zergatik duzun trenekiko pasio hori. Entzun hau, 1883ko ekainaren 5ean, hau da, gaurko egunez, lehen Orient Express trena Paristik irten zen. Tintanton, bidaiari maiteak, 985 trenbidetik, bigarren Cafe Express irtetean dago. Tintanton. Pasaporte azpian daukat Gubion argazkia Eta azken egon aldian Utzi zen nidan usaina Daikoen arekin Moldatu behar Bederatzion eta 95 trenbidetik bigarren Cafe Express irtetear badago eta bagoiak utxik badaude bete egin beharko ditugu, ezta? Zeintzu dira gorko gonbidatuak? Tira, Kaitz Sarasola izango da gurekin aldaketa klimatikoaren krisiaren aurrean esperantzarako bideak ere badaudela kontatzeko Hop telesaiaren hildoari jarraituta. Eta soluzio gehiagoren bila jardungo dugu, baina kasu honetan etxe bizitzari dagokionean. Pablo Zurutuza irastortzarekin Lubakian podcastaren 3. atala entzungo dugu, Azet etxe bizitza sindikatuko Ane Salvadorrekin egongo da Zurutuza. Arinazkoeren bisita izango dugu ere, Zirkotxosko konpainiaren azken lana ezagutzeko, Tabole. Eta Gabriel Arestidi omenaldi egiteko gaur bezain egun garrantzitsu batean izkutuko poemetaz ariko gara. Bueno, orain bai, tintanton, bidaiari maiteak 985 trenbidetik, bigarren Cafe Express irtetear dago, tintanton. Bidaiariak trenera, hasiko algara. Xolete baten urtebetetzea delako. Gaur 3 sugar dituen kandela itzaliko dugu. Egunon tartazaleok ekainak 5 ditu gaur eta osteguna da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozo, egunon! Zorionak, zure urte betetzian, zorionak. Zuekin entzuleok Goiuri Ezeizarandia, egunon! Happy birthday to you, happy birthday. Eta zuekin gaur 40 urte betetzen dituen hau, bigarren kafeak 9 eta 95 du, goizak 10 eta 19 minutu oraintxe bertan, ekainak 5, Inigo Asensio Lurbide nauzue, eta urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan etorri gara, ongi etorri bigarren kafera, naiz irratian zarete. Entzuleok nire lankidek hemen egin dute azterketa astrologikoa, baina badakizue utzi duzuela gaurko egunez jaio zen musikaririk handiena, ez da? Abai? Zein? Bisbal! David Bisbal! Beat. Impresionante. Eta
ni txiste txar bat. Si vas a hacer un bis, haz un bis bien, no un bis bal. Bulería, tan dentro del alma mía, es la sangre de la tierra en que nací. Bulería, bulería, más te quiero cada día, de ti vivo enamorado desde que... Bueno, ja, txiste egin da, ez? Osea, nahiko ez? Bai, za? Uste zuek kantu aukeratzen? A ber, Kantu honekin hasi nahi Ez duzu zuk aukeratu bisbal? Bai, baina, xia txiste egitearren, baina... Vale. Ze kantu etzu nahi dute, Joder. oraintxe. Ba, ez dakit, ze gustatzen zaizu, ze musikari gustatzen. Zuri Kike González adibidez asko gustatzen zaizu. Opa, bai. Klasiko bat igual? Bai, klasiko bat. Esta mañana de verano atormentado. Ba, maite dutekin abiatuko dugu gaurko saioa, ze, hizketan ari den honek 40 urte bete ditu, baina mundu gaurrera jarraitzen du. Mai Gorostiaga Pozo! Ai, txin. Bai. Mai Gorostiaga Pozo, zure maite dut. Baina, nire maite dut, bueno, hainbeste gauza maite ditut. Hemen askotan aipatu dut, maite dut poesia, maite dut antzerkia, maite ditut txotxongilloak, maite ditut lagunak, maite ditut urteak betetzen dituzten lagunak, baina batez ere maite ditut sorpresak, eta maite dut egozin aitzaki aprobetxatzea, opari bat itea. Beraz, itxen segundu bat. Ui. Epa. Zuzenean irratian opari bat, poltsa bat, estrazasko paperarekin indako poltsa bat, barrun zeo zer dau. A ver. Zer dagoen, zan. Liburu bat. Los títeres de Falla y García Lorca. Al txortxo. Francisco Porra Soriano, el titiritero del Retiro. Guau, eskerrik asko, Mai. Wow. Zeguna, joine, musika utziko dugu. diazu? Bai. Ba, eskerrik asko, Mai. Orain emozioarekin aztu zein maite dut esan duzen edo ez, bai, esan duzu. Bai, hauxe da, Hauxe da. maite zaitut. Goiuri ez eizarandea, Kaixo? zein da zure maite duta? Bueno, orain pixka gaizki sentitzen naiz kontatzen bali maite dut bat nire bizitzarekin lotura duena. Eta, Aizu, bai. Eta... Bena, ondo. Bueno, hasteko esango dut maite dudala, lagun artean ospatzea, urtebetetzak lagun artean ospatzea maite dut. Imaginatu, gaur, osteguna izan beharrean, igandea dela. Ba, gian ez genuke inigo ikusiko. Eta orduan ezingo genuke berarekin ospatu. Orduan, ba, izu pozik nago laneguna delako. Naiz eta zuk agian nahiago zenuken jaieguna Nik ez du nahi zure maite dut zapuztu. Zuk daukazun mutur eta bizkarrarekin, larun bat adigande izan dere erreklamatuko zenuke pote, trago, bazkari edo danako ordaintzea nire urteak direlako. Bai, nola eman diozun buelta tortillari. Gaitasuna apurtzeko momentu polit bat. Osea, nik deituko banizu, igande izan da, zu zoriontzeko, osea, nik daukat aurpegia eta ni naiz lotxagabea. Baina zuk enen duzuko deituko zoriontzeko. Zertarako. Idatziko zineke, nun ordaintzen duzun garen itoa. Hori izango zan mezua. Baliteke. Egia da. Akaitzara sola egunon. Akaitz hemen barrari ezin helduta dabil gizajoa. Hemen jendeak ikarretezko muturra dauka. Aizue, lehenik eta behin, nik badukat zorion mezu berezi bat, eta hau entzuen egin behar dugu, ze, badakizue gure urte betetzetan Gorka Santestebanek bertsoak egiten dizkigula, eta Gorkak honako bertsoa helarazi digu. Zorionak Inigo Asentzio 40 urte zartxo baldaukazu zure piragua bete Tolosako ibaietan ikusten digu maite piraguan artista hundia dugu Asentzio maite ta musikari ona zeala piano
ta klarinete. Ezataria, garai batean, ezagutu nahi genduke. Turra, buelta eta giro, zubaizeala berkunde, zorionak, opa nahi dizut, musu bat zure alde. Opa! Eskerrik asko, Gorka! Eskerrik asko, eta tira, esan du Gorkak igual David Bisbali ere bertso bat egingo diola. Gorka, gauza bakarra esan barri zute, badakit, bueno, ez dakit. Baina Gaztelu Mendiri datorren ostegunean galdetu beharko diogu, Goiuri. Ea bertso bat egiterakoan, errimak lehenetxi behar diren edo errealitatea. Klarinetaren gatik. Gorka, nik ez dakit 8, 9, 10 instrumentu edo 11 segun nola kontatzen ditugun, joko ditut. Klarinetea ez du jotzen. Izatez Julen Goikoetxeak utzi zidan klarinete bat, orain dela 20 pik urte, eta galdu egin nion. Julen Goikoetxearen klarinetea galdu nuen. Barkatu? Gauza bat, usagin nola esagertu zen. Eta ez da agertu orain? Ez da agertu, eta ez da agertuko. Ez da agertuko. Norbaitek lapurtu zuen, norbaitek eraman zuen. Pirauen sartuko zunda. Hoi da. Ez? La bankadan gidoia da horre. Bai, galdutako Adi, la bankadaren 3. denboraldia. Galdutako klarinetea. Pirauan klarinetea ez, baino gitalelea eraman nuen da nubion beraia betez, eta bizirik itzuli zen. Gitalelea? Bai? Musikaz ezerreztak egun ontzat? Behingoz, nik azalduko dio zerbait akaitzara solari. Bai. Gitalelea da asmakizun demoniozko itako bat. Ukeleleak lausoka ditu eta jotzen da, posizioak, eskuak nola jarri behar diren behatzak, desberdinak dira gitarrarekiko, eta berriz ikasi behar dira, eta gitaleleak berriz reposatzen du, ukelelearen tamaino antzekoa duen instrumentu bat, 6 soka dituena, eta eskuaren posizioak gitarraren berberak direnak. Teknikoki beste afinazio batean dago, oso motxa delako eta bar, baina jotzeko nahiko gitarraren oso antzeko posizio berdinak eta bar. Eta orduan... Gitarrak ere 6 soka ditu? Bai, hori da, gitarrak 6 soka ditu. Bai. Akaitz horrela sentitzen gara, zu kontatzen diguzena. Akaitzen jakingo dut, zazpi dozena lorek zenbat petalo dituzten, baina ez dakik gitarra eta zenbat soka dituen. Bai, akaitz, gitarrak 6 soka ditu. Normalean, daude zazpi sokako gitarrak, eta gero gitarren munduan mandolinak, mandolak, 12 sokako gitarrak, gauza asko daude, baina estandarra ikusten duzun gitarra ohikoa. Espainolak 6. Bai. Gero hemen Enrique Soliniz balego, espainola bai, baina espainolaren aitzindari izan zen barrokoko gitarra honek eta beste honek bazituen auskalo zen bat, eta baina bai, zautzen dugun gitarra espainolak, sí. Bai, zuen ere maite dut alkarranatu beharko dut, ez dakit, ere maite dutan ere urteetan da, ez dakit jendearen goxotasun hori sentitzea, eta atzo bida pasaditzaidan gauza bat. Esan ezinen azken bira kontzertua genuen, banda formatuan behintzat, ze larun batean ariko gara Ziburuko liburu azokan, Janire eta biok, baina banda formatuan erretratu bat diskoaren birari agur esaten genion Bilbon, antxe EH euren eraikinean eta oso areto eder batean. Eta nik eraman nuen Amerikana bat, kamisetaren gainetik jazteko eta kontzerturako eta bar. Aspaldi erabili ez dudan Amerikana bat, esan hau beltzarekin ederki. Kamiseta beltzarekin. Eta lago batean joan nintzen jaztera eta konturatu nintzen, pixket, nola esango du, ondituta, fuertetuta, zabalduta, gizonduta, zoritxarrez niz, Amerikanan ere parean zabaldu balitza, eta esan, ostras, honekin jotzeko pianoaren bi eskuak zabalik daudenean ondo, baina bi eskuak hola erdigunean topatu behar direnean, hor, pixkat, estu. Eta esan, kamiseta soiarekin joko dutze, ostras, bai, nuen, bueltan, eman barri dut Amerikana horri. Eta kontzertu hasi baino lehen, aspaldiko lagun bat agertu zen, ezen, Tori, bihar etzaitut ikusiko eta opari bat ekarri dizut. Eta, banoa barrura eta gero ongo gara, eta eskerrik asko, eta kamarinoan 7 minutu genituen, da iriki nuen, da alkandora bazen.
Kandora, ederra gainera. Eta jantzi nuen, etiketatak endo horretik, taia zondo, politia zen, esan, listo, honekin joko dut. Eta, ze salvazio milagroso, kamisetarekin ere jonezakene, baina, hola, jak justu, kontzertuan 8 minutu lehenago pari bat jaso, eta kontzertuan estrenatu, horrelako gauzak maite ditut, eta maite dut, lehenguan esan, maite dut urtebetetze astea, nik nire urteak ospatzen duela pare bat egun edo badaramat, eta jarraituko dut ospatzen, ziurrenik datorren osteguneko 1000. bigarren kaferaino. Beraz, gora ospakizun luze eta mardul hauek, eta gora 40, ze demontre. Akaitz Arasola, zein da zure maite duta? Oain esan, ez diat pentsatu. Ez diat pentsatu. Baukik asmatzia zuze. Ez, hain izen pentsatzen, ni naiz pertsona bat ez zaizkiona, ez azkeneko urtetan mentzan nire urte betetzeak ospatzea ez da izan... Lentasuna, zuretzako. Bai, ilusio berezik inditen ezer. Bai, pues, atentzioa, askotan naiz egun guztia mobila itzalita ukitzen duna ez jasotzeko urte betetze zorionak. Baina gustatzea, zu nola bizitzea zuen da talde txiki honen parte izatea. Ze polita. Gauzak horrela. Zorionak inigo? Gerrik asko, txatari behira bota garko diogu. Bai. Bizet itxusi dago nik nire burua, baina... Indiokerrek egunon gaztiak inigo zorionak, Edita Brokose kaixo egunon, zorionak inigo merezi duzu gaur zure lankideak zu zaintzea. Bai. Egunero. Guk egunero zaintzen. Egunero zaintzen dugu inigo, egorka. Kamara, haizu jarri da zuen abestia kamaronena antzerki bukerako lanen erabiliko dugu. Hala, kasualitatea. Oso polita da abesti hori, Lorkaren testuarekin, eta, izugarria da horrela, oioi purdia jartzen duen horietakoa. Oizu, ekainak 5 badu beste gaitasun bat. Ze, dantza bikain goiurie bai. Aizo. Gorkak esan du ez nik. Bai, eta gorkak esan du baita, ez, pentsatzen bere bertsoak zeona, esaten zuela. Bueno, hori ere esango du, Gorkak bere burua loratzeko... Editari bisbal eta bisbienen txistea gustatu zaio. Zeki gordoan, editaren txiste txarrak toleratzeko gaitasuna nahiko altua dela. Bueno, zeona, gukurrengo segunean... Eta Andoni Mateosek zorionak eta urte askotako inigo dio. Ointxe, ez nire ikusten. Eskerrik asko, Andoni. Ostegunean Andoni Mateose gurean izango da. Beraz, ospatuko dugu berarekin. Aizue, bagoizeko 12:32 minutu. Hemen parean daukagun tipo hau, zerbait kontatzera etorri da, eta guk utziko diogu kontatzen. Akaitz Arasolarekin abiatu genuen RTVek duela astetxo batzuk estrenatu zuen Hope telesailaren, Javier Peñaren telesailaren analisi eta nolabaiteko pareko irakurketa hori, krisi klimatikoaren aurrean esperantzarako bide batzuk behintzat badaudela jorratzen duen lana delako eta erabaki genuen interesgarri izan zitekela ura aztertu eta gero tokian tokiko nabardurak egitea ere bai aurrekoan egin zituen Akaitzek eta gaurrera kaso egingo ditu, baina Akaitz utzi genituen nolabait bigarren kolpeko soluzio, esperientzia edo kasu horiek nolabait ezagutzeko. Iopa, barkatu Akaitz. Bai. Ez, lehenbiziko saio hartan nitzen genuen pixkat, lehenbiziko 3 ataletan jorratze zien soluzio eta oikiko abersunarketa txiki bat, eta gaur azkeneko 3 ataletaz jardungo gea. Azteko eta behin, eta hemen atal hontan, irratsaio hontan, itzen izan dut gai hortaz, eta ez diot sakontasun gehiago emango gaur, baina oso garrantzitsu iruditzen zait, asko aipatzen dela, eta igual atal guztitan aipatzen dan soluzio badala zeharka edo zuzenen, 5. kapitulon, ez 4. kapitulon asko hitz egin bezala da, nekazaritzan aldatzeko beharra. Nekazaritzan eta abeltzaintzan noski, elikagaiak sortzeko prozesu hortan egiten dien hainbat eta hainbat praktika oso
kutsakorrak edo oso txarrak dira. Bai guretzako alde batetik da, bai inguruneantzako, eta asko azpimarratzen da, praktika ezberdinak aipatzen dituzte, hasian ematen dien arroz landa hundioitan sortzen dien enprendimentu txikiak, esateko nolabait, edo bai Espainia mailan dauden beste proiektu komertzial eta jasangarrego batzuk edo baita. Eta bueno, pixkat horrekin hasi nahi nun, iruditzen zaitelako askotan hitzein deulako zeharka balin badade irratsaio hontan, eta nik nire ikasketan aldetik eta afizion aldetik oso gertu nolako nekazaritza eta beltzaintzatik iruditzen askotan oso gutxi jartzen dela fokua kasu hortan, eta demonio batzuk daudela markatuta gaur egun nekazaritza eta beltzaintzan munduan, pues adibidez esan daiteke behian puzkarrak edo pestizidak eta fitosanitario ezberdinak, eta horietaz haratago benetan aldatu behar dana, ez dela gauz konkretu batzuk, baizik eta sistema bea aldatu behar, nekazaritza sistema, esan nahi, nahiz hain revoluzionare jarriko, ja, lehenbiziko momentutik. Eta asko gustatu diteiten gauz bat izan zen, da pixkat honekin lotuz da, berdegunen oso asialetik lantzen duen gauz bat da, noski. Aipatzen du pixkat sakonagon Javier Peñak garrantzitsua dela arkitektura biofilikoat lantzea, arkitektura biofilikoa hola pixkat labur esan da izango litzeke, herriak eta hiriak eraikitzeko garaien natura gehiago kontun hartzea, eta bueno, azkeneko urtetan igual oso argazki ikusgarrik ikusten egea sare sozialetan eta fatxada guztik lorez beteta eta landarez beteta, holako arkitektura bat bultzatzen saiatzen da, baina klabe bat emantzun da nik uste, beste da gauz bat, oso gainetik pasatzen duen askotan, da ez gana kontuatzen bentan ze kalte dauken, eta esaldia zan, hay que repensar el césped. Eta netzako hau klabetako bada... Birpentsatu behar da, zelaia larrea, nola izango zen? Ez dakit. Ze hor bada zerbait kontzeptuala, dena basoa ez den bezala eta hori ikasi genuen akaitzekin, dena ez da zelaio, dena ez da larre. Eta askotan, hirigintzatiken edo bultzatzen die berdegune batzuk, berdeak bakarri dienak. Eta zespet horrek, eta ez dizut onartu larre adiera horregatik. Zespet horrek, euki behar dulako, berde izatetik aratago, euki behar dulako larre baten funtzio ekologikoa. Hau da, zespet... Egin 10 segundu atzera mesedez, galdu inaizela, bai. Larre, zespet horrek, berde izatetik aratago, euki behar du larre baten funtzio ekologikoa. Bestela ez da larre. Ez da larre. Eta larre batek dauzke beakin lotuta intsektu batzuk, ugaztun txiki batzuk, narrasti batzuk, anfibio batzuk, erabalotuta daudenak, polinizatzaile asko, nektarraz elikatzen dien beste hainbat intsektu, zespetak ez dauzkenak. Zespetak ez dauzke azkenen lorezainak dedikatzen dilako 10 zentimetro azitzen danen, desbrozadora pasatzea. Eta horrek, galera ekologikoa handi bat sortzen du, zetik ez da janik, jana da nektarra orokorren olako ekosistematan orduan, da Tolosan badaudela leku batzuk, ni olako gozetan fijatzen nahitzela, adibidez, Amarotzen etxekin behar dituzten, papelera zan hartan, etxekin behar dituzten hortan, berdegune handi badao, eta zona batzuk uzten dituzte moztu gabe, belar luzea iteko. Hori izango litzeke teknikatako bat, leku batzutan belar motxa mantendu behar da, aktibitate batzuk ematen dielako hor gainen, ezinbestekoa dela belar motxa mantentzea, baina zona isla batzuk, ugarte batzuk mantentzea, polinizatzeiek intsektuk, animali txikik hor eukiko luketena, behaien babesleku eta jantoki, oso garrantzitsu eritzait. Edo beste adibide bat asko gustatu ditzaitena zen, guain nintzen ez guatzen, baina tipo bat patineten gainen, nola jute zan, ez duten ikusiko, ez da? Azkeneko saiok ez duten ikusiko. Tipo bat ibiltze zan, azukra edo gatza banatzeko ontzitxo batekin bezala, aziz beteta, patineten gainen, iriko zuaitzan ondo neoten dien kuadradito horiek, zuaitzak azkenen kartzela baten sartzen ditu, espaloian, ez dakit nola izen naun, erderaz izen babadauke, baina etzait detartzen. Lehengo hasten, aritu, Zuaitzek duten laukitxo hori? Bai, zuaitzek ingurun eukitzen dute laukitxo bat, normalen
berdea uste zaiona, beste batzutan tapatu jenda de baita, baina... Eski lehen guztien justo... Alkorkea da erderaz. Alkorke, bueno, bai, euskeraz izen bat egiko du, baina... Pentsa, nire oraindik zespet delakoarekin da, ulertzen du zergatik ari denakaitz zespet gaztelerazko hitz hori erabiltzen etengabe. Segia da, Elhuyarrek ematen dituen definizioetan zelaia agertzen da, azaldu du akaitzek zelaia ezetz, eta gero, soropila edo zopizarra. Uste ez digutela balio ez da. Eta alkorke da txorko. Txorko, euskera? Txorko. Txorkoa? Txorkoa. Nekin, enun behin entzun. Txorko. Pentsa, katibuk kantazi zaioken. Txorko txiki bat zara. Lorate giremotan, txorkoetan. Entzuleo, nire urteak dira gaur barkatuko diazu, txiste txarrak egite. Txorko entzonen izan ezik, batez ere zuaitzen txorkoek, arbolentzako txorkoek drenala izan. Txorkoetan ibiltzezan, hazi bertako espezie belarkaren azik botatzen, eta hori beste Tolosan beste kasu badao, anoetako biden dauden Prunus cerasifera horiek, denak azpin, landare ezberdinak izan dituzte, aurten adibidez, milorri pil badauke, eta oso estetikoki oso politia da, eta pentsatu behar dugu, estetikoki politia izate horrek askotan laguntzen diola, segun ze espezie dien. Ze espezie guztik ez dute nektarra produzitzen, produzitzen dute, baina ez dute berdin ematen bertako espezientzako, orduan, bertako landare espezie batek sortzen du nektarra da interesatzen da naholako biodiversitatea bultzatzeko garaien. Bueno, hausnarketa askotan ni naiz pentsatzen duna hiria izatez oso gauz ez dakit nola esan, oso antinaturala da eta hiri mota batzuk desagertu beharko luketela, benetan aurrera egin baldin badeu, baina egia da, planteatzen ditula hiri forma batzuk, telesai guztian zehar, baina azkeneko zatin batez ere, oso kurioso dienak, eta, bueno, pentsatzeko eta kontuan hartzeko, bueno, balio dutenak esango. Gero, nekazaritza sistema eta beltzentzakin erabat lotuta, elikadura sistema eta zitzetzen du, eta honekin aipatzen duen iraultza handia edo izango zen hartzidura prezizioskoa hartzidura, fermentazion de prezizion deitzen dio, dala, beak esplikatzen du pixkat, ikertzaile ezberdinak esplikatzen dute, gizakiaren evoluzioan zehar elikadura nola aldatzen jundan, eta ze suposatuzun adibidez behiak etxekotzeak edo ardiak etxekotzeak, garia etxekotzeak, eta azkeneko etxekotze garrantzitsua izango dela bakteriona. Eta hauek esaten dute, eta datu oso garrantzitsu bat ematen dute, behi baten efizientzia, hau da, behi bati ahotik sartze zaiona, eta gero gure elikaigai bihurtzen duna, behia elikagai bezala ulertzen balin badeu, da 100% ikusten da ez. Oso efizientzia bajua. Oso gutxi. Kontutan bakarrik hartzen balin badeu, behi horrek elikagaiak sortzen ditula gutzako. Hori irutzet oso azpimarragarria dela. Eta bakterioen kasun, emate zaina, egia da bakterio hauek, esketzen nahi eta aurrena eman informazioa eta gero kritikata. Vale. Antolatu ideiak zure buruan. Bakterio hauek azita, ematen zaien jana izango litzeke, ematen zaien janetiken, efizientzia, esateko, izango zen 140 eta 80 tartean. Behi batetiken konparatuta... Behia 104 esan dugu. 104 eta bakterioak 140-80. Bakterio motan erabera, sortu nahi dan elikagaien horrena. Orduan, aipatzen zuten elikagai nagusia izango zen, behirik gabeko gazta, adibidez. Bakterio hauek, iten dute bakterio hauek azitzen dituzte laboratoriotan, aldatzen dizkie behaien genetika, basikamente. Ez dakit transgeniko deitzea da ono ez, eta ez zuten hitz egiten, ze transgeniko hitzak gaur egun ja posizionamentu bat dakar. Baina nik ulertu nunagatik aldaketa genetiko bat zeon, eta orduan bakterio hauek esnea edo gazta sortzen zuten zuzenean, efizientzia asko zaundiagorekin, eta honekin lortu nahi zuten, eta honekin zeugen inpaktu ekonomikoa, ekologikoa zen, lur, nekazaritza eta beltzaintzara dedikatzen dien lurren 180 liberatuko litzekela. Kontestun jarrita,
azkeneko datu horri kaso egiten bali maiozu hau da, lurren 80% libratuko da, eta ekosistema biziak eta natura bueltatuko da, eta espeziak pozik biziko dia hor, esatezu, bueno, pues oso erabaki hona da. Baina gero, ez da gini asko kritikatzen dutena, eta lehenko pixka eta aipatu nunde baita, iruditzeit soluziok izan behar dutela lokalak, hiperteknologizatu gabeak, eta honekin esan nahi dut, netzako dena asmatuta dago, eta behi batek 4% bakarri bali mauke efizientzia, igual planteatu behar da, behi horrek jaten duna, benetan guk ezin deula aprobetxatu. Honekin esan nahi dut, beti abeltzaintza izan da nekazaritzai estu lotutako aktibitate bat, eta zan, elikagai, nekazaritzatik sortutako elikagaietaz elikatzezan gizakia, eta elikagai horiek eta sobratzezana gehi nekazaritzarako dedikatu ezin zien lurrak esplotatzeko edo erabiltzeko modua zan abeltzaintza. Goi mendiak adibidez hemen, aranak eta leku honak soroak izate ziren, eta goiko mendik ezin zanak nekazaritzain, ardiak, behiak, behorrak, olako animaliak. Hau da, lur hobenak nekazaritzarako, lur txarrenak, edo nekazaritzarako balioetzuten lurrak, abeltzaintzarako, basaogintzarako, bueno. Planteatzen balin badeu, gaur egungo sistema justu aldrebes dala, esan nahi dut, nekazaritzako lur gehienak erabiltzen diela abeltzaintzan behar dituzten elikagaiak eta batez ere alea, soja eta artoa ekoizteko, netzako logikogoa izango zen, eta logikogoa da, hemen entzulea konbentzitutate behar du gaur, logikogoa dela, nekazaritzarako dedikatzen dien lurrak gizakiaren elikagaiak sortzeko erabiltzea, eta beste lurrak liberalizatzea, nekazaritza, abeltzaintza logiko bat inez. Hau da, behiak belarra jan behar du. Azkeneko urtetan oso konbentzitu dago de behiak hartua jaten badu esnek egin ematen dula, baina horrek ez dago ez, inungo efizientzia jetxiten da, gasolinaren erabilera hunditzen da, eta kutsadura hunditzen da, eta azkenen Amazonas eta inguru horietako nekazaritza presio guztio, hau da, oiana soiltzea nekazaritza egiteko, hoi ez da vegetarino eta veganok soja esnea hartu nahi deulako. Baizik eta, behiek soja janda litro gehiago eta kilo gehiago produzitzen dituztelako. Ez dakit ulertzen zaiten kontzeptu, datu asko eman ditut. Saiatuko gea birkokatzen, bai. Kontua da, ustez, helburu konkretu bat lortzeko kasu honetan esne sorkuntza handiago bat eragiteko, albo kalte eta bestelako inefizientzia mordoa sortzen ditugula, eta horrek eraman barko gintuzkela pentsatzera, abeltzaintza eta bestein bat natur ustiapen ere, modu efiziente eta hitza pomposo gratuet, holistiko, begirada zabal batetik egin beharko genituzkeela. Bestela, ari garela kotxe elektrikoekin bezala, gure hiriak ezkutsatzeko, hemendik 30 kilometrora dagoen zentral termiko batean kea botatzen, eta horrek ez du soluziorik sortzen. Eta uste hemen antzeko zerbait ari zarela plantea. Berdina. Azkenen, iruditzait... Wow, ondo inigo. Bai. Nik asleona nintzen. Bai. Eta sentitzen naiz, klasean banengo bezala. Eta gaia pio gusta ezait, orduan asko gusta ezait, akaitzik nola kontatzen dizkigun gozek, bai. Ez, iruditzait askotan saiatze gehala iken hausnarketa batzuk oso ondo daudenak, eta sarrerako puntua eta bukaerako puntua kontun hartzen bali maiteu, de lujo funtzionatzen dutena, baina tarten sortzen dien arilkatxo txikik ez diela kontun hartzen den. Elikaduran kontuakin hori da, eta nire elikaduran kontuakin asko asarretzen nahi, zedik iruditzait askotan aipatzen dela bai, euki beharko genuke, eta joupek beak adirazten du, euki beharko genukela elikadura bat, askoz barazki eta aleetan oinarrituagoa da ona. Bale, pues punto hortatik oinarritzen balin bagea, inbehar deuna da abeltzaintza logiko bat. Eta ez gaur egun jarraitzen duen abeltzaintza, eta gaina bakterioak laboratoriotan euki janai deulako gazta edo janai deulako ez dakizearagi mota, logikoa izango zanen, zentzudunki egitea hau dena, eta esatea, bueno, pues gutxigo kontsumituko dugu, eta gaur egun jaten duen noi, denantzako egongo da.
5 minutu badauzkat ez? Badauzkazu. Vale. Bederatzi ere bai. Vale. Ez, geho urrengo gaia, ja pasatzeko eta behiak paken uzteko, energiana planteatzen da. Bosgarrengo saio guztia edo ia dena dago oinarrituta energia eta energiakin lotutako gauzuzten. Haunei oso txokante intziteten, igual izan daiteke gehiena gustatu zaiten, bueno, bai, gustatu berrina, o berritzaileena izan da saioa azkenen, saioa hasita bukatzen da astronauta batek nola intzun 2016an, ez bali mano soker, munduari buelta hegazkin baten plaka solarrakin. Eguzkiaren indarraz bakarrik muituta zeon abioi baten buelta emantzun. Eta oso kurioso ditzei, ze azkenen, bueno, pixkat hau datukin inberdat, ez deten bo asko ukit, ez deten behi datu, sakondu nahi eten gauz bada, energia ez da gehiagik ezkatzen daun gauz ba, ni nekazaritza alde jotzen de beti, baina iritzait, oso berritzei egin ziteiten nahi izan da, plaka solarrak, energia berriztagarrien tema hontan asko kezkatzen daun gauz bada, bueno, betiko lema, ez da, berriztagarriak bai, baina horrela ez. Eta da, azkenen, berriztagarri jartzen nahi geha, ondo dago plaka solarrak, haize errotak, nun eta nola. Leno aipatu deun zentral termikoa eta kotxe. Merezi du menditontor baten hogei haize errota jartzea? Claro, energia berdea da, baina angora hilotzeko hoiekin berdien infraestruktura guztia hausten dezuen habitat guztioi, ez dakit, nahi irutzait, da lehenko nahi patu nun, Hope eta bezalako gauzak oso ondo daudela, baino kontun hartu behar dela klima aldaketan aurren eta gizartearen kolapsoaren aurren soluziok lokalak eta hiperteknologizatu gabeak izan behar dutela. Esan nahi dut. Oso ondo da eguzki plaka bat, eguzki plaka hoi hobeto da nekazaritzarako dedikatzen den lur baten baino teiatun jartzea, eta teiatun jarri ondoren benetan planteatu behar den gauz bada, plaka solarrak 20-30 urte bizi iraupen bat balin baduke, horren ondoren ze pasatzen den. Ze ezin deu minas a cielo abierto euki Afrikan plaka solarrak itxeko, hemen plaka solarrak 20 urtetan edo 30 urtetan ustiatu, eta gero berriz Afrikara bialdu energia oso garbia dalako. Zabortegiak sortu zan, eta gura hau erabat garbia da, orduan ez dago egingo nahi. Egia da, Hopek esatezula, gaur egun ja soluzio, reziklatzeko soluzioak badaudela. Eoteak ez du esan nahi itendanik. Ez da, erabat, euneko utziko dutenik aztarna kanpo, ez? Orduan, ez dakit, nik uste energia berriztagarri kontu hontan kontu zibili behar dela, eta gero azkenen, eta honekin ja pixkat bukatzen dut, irutzeit oso gomendagarria dela serie hau ikustea. Serie hau ikusteaz aparte podcast bat indute atal bakoitza Espaini mailako celebridade batekin komentatuz, eta hoi den ikuste garrantzitsua da, zezkenen, zuek ni baino beto jakingo duzu, askotan ikusentzunezko baten sartzen da material guztia ezin, sortzen da material guztia ezin da sartu, askotan, moztu behar da, eta kendu behar da, eta lotu behar da, eta gauza asko ateatzen die podcasten serien ez dienak itzeiten, oso garrantzitsua da, baino, gauz garrantzitsu bezala edo esperantzari lotutako mezu bat bezala da, nahi, eta oso ondo asko gustatu zaiten da, munduari buelta eman zion astronauta honek esaten duna kolapso, beste hitz batzukin, baina esatezun kolapsoaren aurrean soluzioak badaude, gure esku dago aplikatzea. Eta nik uste hortan zentratu behar duela. Ez da arazoa soluzioik ez da hola, baizik eta nola aplikatu, nun eta nola. Eta hortan zentratu behar dugu, eta gure askotan aipatzen zuten
gizarte honen erronka handina eta aldi beren gauz divertigarria handina da daukula nola almena erabakitzeko gizartearen norabidea nola izango dan, azkeneko, datozen 10-15 urtetan hartzen dituen erabaki guztik. Eske, esperantza dago. No te quedes aguardando a que pinte la ocasión, que la vida son 2 trazos y un borrón. Tengo miedo que se rompa la esperanza, que la libertad se quede sin alas. Tengo miedo que haya un día sin mañana. Esperantza egon badago, bideak egon badaude, gero norbanakoaren eta kolektibotasunaren esku dago gauzak funtzionatzea, ze askotan azken hamarkadan esango nuke berezikiak aitzere egondala joera bat, ez? Norbanakoaren gain jartzeko aldaketa klimatikoaren edo drama klimatikoaren ardura. Gero datuak eskuan ikusten dugu, ez? Norberaren karbono aztarna zenbatekoa izan daiteken eta zenbatekoa izan daiteken besteen bat pertsonena, lehenguan ikusten dituen datu batzuk, munduko 5% aberatsenak kutsatzen du munduko 35%. Eta horrek ez du esan nahi gure ardura individuala ukatu behar dugunik, ez? Baina askotan, neurriak individualki eta gizabanakotik osatuta ere izan daitezke motz eta pentsakera zabalago batetik eta kolektiboago batetik eta politikoago batetik ere hartu behar direla imatera baki. Era bat ezin da norbanakoan gainen utzi pixu guztia, baina egia da norbanakoak egiteko asko daukela. Nik uste hausnarketan eta kolektiboktasun noi lantzen. Nik uste gizarte, eta jaupen pixkata aipatzen da baita, gizarte bezala kolektiboago izaten saiatu behar deula, eta kolektibotasun hortan daola iraultza. Zate zuen, Saramagok iritzi publikoa superpotentzia badela. Eta superpotentzia batzuk gure mundua salbatzeko interesik ezagaten bitartean guk sortu beharko iritzi publiko hori. Eta horretarako, zu bezalako jendea gurera etorri eta jakituriatik aritze hau bada opari bat. Akaitz Arasola, plazer bat, datorren ostegunean ezingo duzu gurekin egon, eginkizun potoloa daukazu biharamunean, baina tira ondo joan dadila eta bueltan kontatuko diguzu. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Llegaremos a tiempo. Ez du aspaldi Rosanaren kanturik jarri, baina iruditu zait oso egokia zela Llegaremos a tiempo hau, garaiz iritsiko gara kantutzarrau, ari ginen gai honi esperantza apur bat eskaintzeko 2 minutu egoizeko 11etarako, eta bagoaz, hain zuzen ere, azken ordukoaren bila estudio zentraletara. Y te matan por dentro. Llegarás cuando vayas más allá del intento. Llegaremos a tiempo. Llegaremos a tiempo. Aizue, bagoizeko 11ak bueltan ditugu eta bagoaz segituan estudio zentraletara azken orduko horren bila eta segituan jarraituko dugu hemen gurean bigarren kafean, baina gurtu Oñatze Izpuru lankidea. Oñatze, egunon?
Egunon guzti eta urte askoan. Nire pentsatzen dute askok zorionduko zintuztetela, baina hortxe, urte askoan berriz ere Inigori, zuten da ongi. Eskertzen dizut zorion mezua, baina ez ditugu bat ere ondo entzuten. Berehala konpontzen, baina bai, zarata besterik etzegu. Bai, orain? Ez. Arazoak ditugu mikrofonoarekin edo zarbaitek egiten dut. Saiatuko gara berriro segituan konexio berreskuratzen eta azken ordukoari tarte egiten eta segituan gurekin ere izango dugu, dagoeneko gure laborategian den Arine Azkue. Nik gauzat esango dizuet. Bada esaldi bat modu askotara osatu daitekena. Gera zaite ez dakin nor begiratzen duen norbaitekin. Bezala begiratzen duen norbaitekin. Edo geratu... Gera zaitez goiuri kroketak begiratzen dituen bezala moduan begiratzen zaituenarekin. Nik esan dizu gozat. Gera zaitezte, Arine Azkuek gure atea tratatu duen bezala, tratatzen zaituzten norbaitekin. Goixo. Laborategi hontan, pasa diren milaka pertsonek, hain xamur, gorde izan balute ate hori, eta zaindu izan balute ate hori, akaitzek aipatu dituen plaka solarrek 30-40 urte egingo baituzte, gure ateak mende oso bat ere egingo zuken. Saiatuko gara, segituan berreskuratzen konexio hori oinatze aizpururekin, eta lortzen dugun behar bezala entzutea oinatze, oinatze aipa dezakegun zein den azken ordukoa. Ez du lortzen oinatzekin behar bezala aritzea, beraz, ordukoaren berri saiatuko gara segituan zuekin ematen, eta, Bilbo Zaharra Euskaltegiaren 18. Irakurketa jarraitua gertatzen ari da momentu honetan, gainera duela minutu gutxi hortxe izan dugu, Itxaso Leon lankidea irakurtzen, naiz irratiaren ordezkaritza ere bertan, eta Bilbo Zaharra Euskaltegiaren jardunaldi horretan dihardute, saiatuko gara guerdiko 12etan informazioaren azken orduko horri behar bezala heltzen, eta momentuz aurrera egin beharko dugu, eta tira, esandakoa, Arine Azkuerekin egingo dugu momentu batetik bestera, aurrera hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eyes in bloom, each scary word I haven't heard before. They bring just my colors, there's no shadow, there's the joy. You look at sky, words will shine, words of joy. The sky is in blue. Eta hemen Arine Orkestu horretik gure txatean Andoni Mateos Kabero, divulgatzaile, geografo, lagun eta etxeontako lankideak esan digu. Horrelako divulgazio saio gehiago behar dira, telebistan, irratien eta azalpen ederra akaitz. Movistarreko Porvenir seri dokumentalare adibide ona da horren inguruan lanketa egiteko. Eskerrik asko, Andoni. Nik egia esan etxeko lanekin noa etxera gaitzi esker, bai, belarranena,
askotan bizilagunek eskatzen dugu, noiz moztuko dute belarra auzoan, ez? Eta askotan igual komenigarriagoa da, pixkat utzi gehiago, edo ez dakit. Bai, badaukat hildo batzuk, batzuk emateko, Egia esan niri, datorren bakoitzean zera osnartua ematen dit. Entzuleok, oparia jasotzen jarraitzen dut, eta oraintxe ekarri didate, nire urtebetetako lehenengo, urtebetetze tarta esango du. Bai. Eta putze egin beharko dut, ezta? Claro, eske bizita dago, eta azkenan su hartuko diogu estudioak. Baiz, estudio honetan talentua ez dakit, baina gurra asko daukagu. Asko. Entzuleok, 40 urteak ospatzeko, harina ezte ekarri da. Desira bat eskatu behar duzu. Ados? Desio bat. Osondo. Bale, badakizu. Bale, eta ezin diguzu kontatu, Bale, venga, put! Betetzea fijo. Eta hau jan ere egiten da fijo. Etzazue dudarik euki. Hortxe goaz, saiatuko gara aurrera egiten, baina oina zaizpuruke uste dut azken ordu haue kontatu ahal izango digula, eta saiatuko gara berarekin orain bate egiten. Hortxe, behin Inigo Asencio zoriontzen hasi eta ezin. Hau da, marka Inigo. Arazo teknikoak pasatuko ditugu, eta aipatuko dugu kasu honetan dakizuenez Donald Trumpek estatu batuetara sartzen diren produktuei ezarritako muga zergen inguruan hitz egiten ari garela askotan, kontua da Sarai Zarate, Arabako ekonomia eta jasangarritasun diputatuak esan duenez, batipat Arabari dagokionez, odia fabrikatzeko sektoreak makineriako osagaiak fabrikatzeko jarduera industriala eta ardoa direla nolabait kaltetuena. Esan du kasu honetan esportatzen diren sektore nagusiak haie direla estatu batuetara. Odien fabrikazioa, badirudi muga zergen eragin handia duen sektoretako badela, Tubacexek dakizunez garrantzitsua delako Araban, estatu batuetara egiten diren produkzio guztien edo esportazio guztien 135 dutelako odie. Bestalde aipatu du, 214 milioi euro daudela ardoaren ekoizpenari lotuta, haietatik 31 milioi estatu batuetako merkatura bideratuak. Eta osagai eta material mekaniko eta elektrikoen fabrikazioa ia 55 milioi euro eritsi dela gaineratu du kanpoan saltzen den guztiarekin. Bestalde Euskal Herria Bilduk iragarri du, datorren astelenerako Bilbon egitekoa duela Palestinaren inguruko konferentzia. Herri horri babesa adierazteko eta genozidioaren amaiera eskatzea izango da lehentasuna. Hurrengo astelenean izango da Bilboko Arrupetxean eta bertan parte hartuko dute gizarte erakundeak, plataformak eta aktivistek. Eta bai, aipatu nahi genuen eta zuek esan duzue, ere nola Bizenta Mogelen Ipuin Onak liburuaren irakurraldia antolatu duen Bilbo Zarra Euskaltegiak, kasu honetan Itxaso Leon ere han izan da, eta egun osoan zehar, hariko gara pixka bat honi jarraipen ematen. Hauxe beraz kontatzeko genuena. Eskerrik asko, baina zaizburu. Hau bete pastel. Hau ikaragarria da, irratsaio egiten egon, eta artista bat etortzea ona, barkatu entzuleo, baina. Gozatzen ariko dira entzuleak. Mini tarta batekin, gainera, txokolate festa batekin, hau zoragarria. Datorren ostegunen 1000. saioa ospatuko dugu, eta seguro paradeukiko dugula, 1000 saio hauetan mugarri izan diren uneak oroitzeko. Eta hau horietako bat izango da. Sorkuntza prozesuan blokeoak izaten dira, baina beti aurkitzen dugu bidea. Horixe esan zigun duela 5 urte arina azkoek. Ez dakigu oraingoan zenbat blokeo une izan dituen, baina gainditu ditu guztiak, pres bai dauka bere lan berria. Ta bole, arriskuz eta emozioz beteriko obra honetan, 2 pertsonaia celebrek errealitate eta fantasiaz beteriko egoerak biziko dituzte. Eta bizipen hauetatik ondorio garbi bat aterako dute. Gizartean ditugun arazoei aurre egiteko bide bakarra, elkarbizitza, errespetua eta elkarlana dira. Hain simple eta liberean hain zaila. Oztua, ta zure irrifarra, pantailari begira, betirako galdua. Oztua, zer geratuko da azkenean, zen
duela 5 urte ez geneuzkan bigarren kafeko galdera ofizialak, baina orain badaude, eta orduan harinek erantzun egin beharko ditu ez dira. Egin beharko du, ze nik 2 galdera botako ditut, eta harine, egunon, zuk bietako bat erantzun beharko duzu. 2 galderak dira, nola gustatuko litzaizuke, nola irudikatzen duzu, zure funerala, zure hileta, hori alde batetik. Eta bestetik, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat. Eta esango balizu, harine, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina pelikulan begira ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Pelikulak kontatuko du soilik zure bizitzako etapa bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero horrela pantaila mundian zinematan ikusteko. Eta esan bezala, bietako batekin konformatzen gara, Ni uste lehenengo aukeratuko dutela, eta gustatuko litzaidake nire funerala festa bat izatea. Ez pentsatzen jende gehienari... Jende askok esaten digu hori bai. Duela, baina, bai, uste dut eriotzarekin gaina, orain, justo egun hauetan gertu izan dut bat, eta hontaz hitzaiten egin gara, gure gizartean eriotza oso, tabu bat da, ez da asko hitzaiten, gauza triste bat da, eta beste kultura batzutan bestera batea egite dute. Eta orduan, hori pentsatuta gustatuko litzateke beste kultura batzutan bezala izatea festa bat eta zerbait ospatzeko, ez? Ibilbide bat egin duen pertsona bat eta hori gogoratzeko. Eta musika, dantza eta listo, festa. Eta akrobaziak, eta telak, eta sudur gorriak, eta horrelakoak egongo dira? Beharko ez da. Espero, baiet, jende hori ere aneotea. Eta, hori da, eta egotea, bai akrobaziak, sudur gorriak denetik. Oso ondo, erantzun dituzu bigarren kafeko galdera ofizialak, eta hau ja gainetik enduta sartuko gara horrela benetan interesgarriak diren kontuetan, ze gaur ekainak 5 ditu, baina maiatzaren 16an, hau da ez da hilabete bat pasa, Leioako umore azokan lana estrenatu zenutenetik. Zer moduz? Orain oso ondo, asko... Orain. Orain oso ondo, hoi da, orain dela hilabete, esan dezen bezala justo maiekin hitzein nun, duela hilabete, honea etortzeko, eta hor oso urduri gunden, presioa handia, azkeneko momentua, eta hori, orain ja erditu deula, oso pozik. Oso askatu dugu dena, eta orain ja disfrutatzea, gustatzen zaigu nahitea dela emanaldiak eta presioi gabe, hola beste. Presioa ipatu duzu, presio hori da autopresioa edo kanpotik zetorren presioa? Gehiengoa da norberak bere buruari jartzen diona. Gero horrelako ferietan ere, Leioa edo lako ikustalditan, naiz eta zu nahiko lasai jun, kanpotik ere mezuak iristen dira. Azten da jendea, baina, jende asko torrikoa behiratzea ondo inbardezue, eta orduan, biak batzen dira, bai zure presioa nahikoa izaten dela, gehi batzutan kanpotik datorrena, saiatzen diala laguntzen, baina igual, kasu batzutan iten zehala, bildurtu edo txikitu, tala. Orduan biak. Bai, askotan, egun nuen harine, bai, askotan horrelako jaialdian denetan gertatzen da, beraiek eskatzute estrenaldi izatea. Eta guk badakigu estrenaldietan oraindik, pulitu behar da pixka sorkuntza. Eta loteri bat da, porque zutu juten zarere estrenatu gabeko obra batekin, eta karo, ez bazaie gustatzen, eta hasten dira ja gure zensoreak, gure barruko impostoreak, ez dizute kontratatuko, ez dakiz bildur horiek, autopresio hori, eta bai, oso gogorrak dira horrelako egoerak. Bai, oso, eta adibidez, posten naiz, bi aukera ematen zizkigutelako ez, bi paseiteko, eta orduan lehenengo adibidez izan zen oso gogorra guretzat, igual kanpotik ondo zeuden, baina guk ez genuen batere disfrutatu, eta ja bigarrenean bai, hori ja askatu genula, eta zen, jazta hau da ona, eta bigarren egin genunean asko disfrutatu genuen, eta beste ikuskizun bada. Zu badakizu, beste gauza da. Claro, esatezu, baina hau atzoko berdina da. Baina, eta hoi. Eta askotan esaten digute, zu disfrutazu, zuk ez baduzu disfrutatzen, publika ez du disfrutatuko, eta badakigu, eta lehenengo mailako elekzio bat, baina hala ere, estrenaldi bat, iristen danean, bazuet zaude disfrutatzeko modukoa, hainbeste gauza euskazulako barrun, ez? Oida. Bai, eta ez da erresa, eta presio handia da. Nik esango nukela programatzaileek ere badakitela, zer dan estrenaldi bat jaialdi batean, benetako programatzaileek badira behintzat, baina hala ere, presio izugarria sentitzen dugu. Gaina gero ikuskizunak egiten dira batez ere, egiten dira neinean, ez? Boloetan, hori gorputza hartzen juten da, eta orduan beste gauza bada. Ez da lehenengo aldian botatzen desun hori, gero ja zure, orduan hemendik urteetea
ikuskizuna asko hobeto egoten da, eta pena da, ez hori erakutsi, baina zuk esaten duzu bezala espero dugu programatzaileak edo, jende horrek, hori baloratzea eta jakitea nun gauden, ez? Bai, eta jake ireki dugu turromoian kaxan. Bada beste gauza oso gutxita hitzeiten dela, artisten lesioak, eta zea, ez? Osea, kirolari bat lesionatuta baldin badago titularra da, portadan agertzen dela, eta jarraipen bat egire, noiz bueltatzen dan, eta artistan kasuan, eta zirku are gehiago, horrelako horren bat gertatzen bada, igual ez dizute deitzen, edo sustituzio bilatzeko oso zaila da, ezinezkoa kasu askotan, eta horren atzean dagoen presioa ere nabargarria. Justo, kontatzitza egiten, humore azoka baino lehen, azkeneko 2 astetan, paezek, nire lankideak esgintze bat inzun ensaiotan. Eta orduan gelditu inbarri zen genuen, azkeneko 10 egunetan ezin genuen ensaiatu. Eta gero bukatuta ero, pasata ero ere, beste gauza batzuk ateatzen jun zaizkio, presioa, estresa, lan karga, eta zuk esatezuna, bain ezin dugu gelditu, zehoin hasten geha lanian. Orduan dauzka, 10 egun ondo jartzeko, eta gero ja, uda osoa bota behar du daun bezala. Zen nik ezin dut beste pertsona batekin lanein, hola egun batetik bestea. Osa, urte batetik bestea bai prestatu daiteke, ensaiatu, baina oso delikatua da, eta gaina 2 pertsona gehatzen geha lanik gabe, bai presio handia da egia da batzutan. Azkenean, nik daukat sensazioa como dela gai tabu, gainera, askotan ez da itzein honi buru, egiten duzuena duzuena, ez kejatu. Gainera, baina ez dakit artistaren estatusa aurrera baldin badi joa etorkizunean, eta iriste bada behingoz, nik uste dut mai gainen egon behar dala, gai hau edo puntu hau, ez? Bai, egia da, oso, baina, hori lesioan, asunta baina gure lana oso fisikoa da, orduan, lesio batekin igual ezin dezu egin zen beste gauza bat igual pixka moldatu ezakezu, baina paezen esgintzakin ezin genuen egin. Orduan nik uste hori plantatu beharko dela, eta igual beste bastakit irten bideren bat bilatu edo... Baina zirkoan bakizuet dema zein denez, zailago arendik, eta zailago arendik. Eta zailtasun guztien gainetik, badator, naldi berria, obra berria, tabole, ondo jarrita azentua edo tabole. Hori xamarron, nola esaten da? Italianez, eske asko gertatzen da, zeren tabuleren antza dauka, tabule jatekoakin, baina tabole italiarrez maia da, ez plurala da, femeninoa da, orduan tabola eta tabole, dia maiak. Eta gure ikuskizun berrian maia, lau mai dauzkagu, orduan horrengatik jarri genion tabole, eta da tabole. Tabole, izango zen. Tabole, Federico Cosafai! Aipatu dut nik, arriskuz eta emozioz betiriko obra honetan, badagoela ondorio garbi bat. Eta nik galdetu nahi nizun sorkuntza prozesuan, ea nolako izan dan. Hau da, hasieratik jakin duzu guk sortu nahi dugu zerbait erakutsiko duena elkarbizitzaren garrantzia, edo sortzen hasi zarete eta batean konturatu zarete hemen mezu hori zegoela, edo nolako izan den prozesua? Gu sortzen hasi gera, zen guk sortzen dugu materialaetik. Lehenengo aukeratzen dugu ze materialekin lan ingo dugu, kasu honetan maiak ziren, eta gero hortik hasten gara gure materiala teatzen sorkuntza. Eta iritsi zen bukaerako ondorio bat izan zen. Ze maiekin goaz torre bat montatzen juten geha, eta gainean gauza jartzeko, eta hori pertsona bate bakarrik ezin du egin, eske ezinezkoa da. Orduan hor ditugu, gure arteko liskar batzuk, eta gauza batzuk, baina bukaeran egiten duguna da biok elkarlanean jarri, eta hori montatu, eta bukaera eman. Orduan sorkuntzan zehar etorri da mezua. Guk gehiago beste jende batek igual idatzi egiten du, hori bakoitza bererara. Idatzi egiten du pieza, eta gero hortik sortu, guk material bat aukeratzen dugu, eta hortik ia ze ekartzen da, ze emateigun. Prozesu hori oso klauna da, oso improvisaketetik edo lanetatik, juten gara izten, eta askotan aurkikuntza, etortzen dira horreko sorpresak. Nik baneukan lagun bat titiritero, txotxongilero zela, eta berak esaten zuela hasten zanean txotxongilo bat egiten, iristen zala momentu bat, nun txotxongiloak behidatzen zuzen,
bere begietat, eta esaten zuten horrela izan nahi dut. Eta hortik aurra ja sorkuntzak esaten dizu nola izan nahi duen. Zirkoan gertatzen da ere, zuek? Hori ze polita. Ez daukazu txontxongila, ez dituzu begi batzu behiratzeko, baina bai olako zeo zer da. Tiratzen zoaz, eta bapatian, zuk esatezu nahi, badakin hundi, jazta. Hori iritsi arte, pazientzia izan bar da, eta jun bar da laniten, eta gero ja aurkitzen desunean, eta normalean ja erditik aurra izaten da, Baina lasaitu itezea, eta venga, hortik tiratzezu baino bai. Mira, txontxongilana bezala. Eta fijatu naiz, indartsuak, opera, taule, esandakoarekin, mailarekin, igual, taule kajak eta frutak eta indartsuena, gimnasioarena, olimpiadak, horrelako kirolak, beti hartzen dezu gai bat, edo tema bat, eta horren arira azten zarete sortzen? Bai, gehiena, komentatuetan bezala material bat aukeratzen dugu, bai. Gehienetan paez izaten da, nire lankidea izaten da proposatzen duna, berak dauka hori atatzen zaio, eta berak esaten du, goitugu lau mai, jarriko jogu burni bat, eta ni beti hasieran kontatzen duna esaten baino, zea idaz esateu, eta gero materialarekin jolasten hortik atatzen zaigu. Azten da Aritza Rodríguez da gure zuzendaria, bai operan eta bai tabolen, eta hortik azte zaigu, improvisatu materialak intaula, eta atera iten da. Nik galdera badaukat. Ikusle bezala joaten banaiz, sufritu egingo dut. Oso galdera hona da, oso galdera mai bat bestearen gainean, igotzen ari zarete, altuerak, sufritu egingo dut, ezta? Hoi da gure jokua gainaz, maiak ez dira oso egonkorrak. Guk aukeratzen dugu material oso ez egonkorra. Gustatzen zaigu mugitzen dana, arriskua ematen duna, eta agian zuk pertsonalki, etzen nuen... Mugitzen dana. Ari gara trailerra ikusten. Asko mugitzen da, maiak asko mugitzen dira, eta ematen du, baina hori da jokua, nahitan da. Batzuta esate da jende, baina hori segurua da, eski hori da guk egin nahi deguna. Egin genezaken beste material batekin, estruktura bat, eta esan diazun galderakin, badioz, zu ez dakit, igual ikusten duzu, eta tensio pixkat, nire amak adibidez, kajenan oso gaizki pasatzen du momentuan, gero ja ondo, baina ikusten du momentuan, ni behiratzen da batzutan publikoan, eta sufritzen nahi da, bildurra, gero asko gustatzen zaio, baina egia da badaukala punto bat, zei dia, eroringo dia, osea, a ber. Bai, gero ikusle bezala jakin behar duzu, ez? Ordu asko sartu dituzuela hau prestatzen, gaitasun fisiko, emozional eta intelektual guztiak dituzuela hau egiteko, baina bai, puntu bat, nik ere sufrituko nuke, eta are gehiago, klaro, zure amak zer pentsatuko du, bai, noski bai, ez? Baina, bueno, hor dago, ez? Ikusleari ere eskatzen zaio konfiantza puntu bat. Hori da, eta gero ere nik uste dut, saiatzen gerala gauzak nahiko garbi egiten ikusteko ere gure gorputzen segurtasun badagoela, ez? Badakigula noragoa zen, eta igual arriskua gehiago ikusten da materialean, baina esaten zu, hau badakite gora bera, hau eusten du, orduan igual alde hortatik, lasai jendia publikoak esaten du, baina bueno, ez dira katuko hemen, ez dugu izango ambulantziari ez dugu deitu beharko. Askotan bai paradoxikoa da, ez? Porque publikoa baina du disfrutatzen, eta gu disfrutatu behar dugu horretarako, baina publikoak sufritu nahi du pixka bat, eta horretarako gu sufritu behar dugu, ez? Eta tensio hori ez baldin badago, dena perfecto baldin badago, emoziorik ez. Ez, eske bestela da, zagit nola esan, izango esan bezala, paper ba, bezala, marrazki, biziri. Robotak, ez? Hori, robotak, hoi da adibide horrena. Bizirik ez daukan zerbait bezala, ez? Eta hoi da, nik uste ere ikusleak nahi dula, nik ikusle bezala askotan gustatzen zaidala, emozio desberdinak pasatzea, ez? Asko gustatzen zaiparreitea hori bakoitzak. Baina gustatzen zait ere hori sentitzea, bildurra sentitzea, edo tristura ere asko gustatzen zait, estenati datorrenean, noski. Eta orduan, hori emozioietatik pasatzea, olako leku seguro batean, zeren antzezpen bada, bakizu ez dala realitateko. Baina usteet polita dela eta garrantzitsua hori, bidai hori itea. Eta egi asko dago, bai, nik esango nukela zirkon momentu ez dakit, handienetako bat dela, erru bat dagoenean edo kale bat dagoenean, mazekin erortzen direle, trapezio bat ezer, eta berriro saiatzen dutenean, ez? Eta momentu hori da publikoa zutik jarrita, bero, eta lortzea, fai bat gero, nik esango nukela, lehenengo geisten gara inpernura, eta hortik goaz gora. Hori da.
Hori da. Bai, batzutan akatsa edo faioa, gero publikoaren erantzuna handiagoa izango da horrekin. Ze apreziatu iten du ere, zailtasuna, batzutan oso horrexe iten dezu dena, eta, gara, orduan esatute, bale, oain berak laguntza behar du ere, energia emango diogu, ez? Eta orduan denak jartzen dira zurekin, eta ateatzen danean, bai, hori polita da. Eizue, goizeko 11:25 minutu ditugu, ederki eta gustora ari gara, baina uste dut harine agurtzen erasi beharko dugula, aurrera egin behar dugu, Gabriel Arestirentzat tartetxoa hartu behar dugu, eta oraindik ere Lubakian podcastaren giro horretan, etxe bizitzaren afera eta etxe bizitzaren gatazka horren inguruan, hariko gara urrengo minutuetan, beraz, agurtu horretik harine konta iguzu, zer dugun aurretik, noiz ikusial izango zaitugun, eta ze behar duen jakin entzuleak erabakitzeko, gero joan edo ez joan, baina ze jakin behar duen, eta noiz ikusial zaitugun. Hola, buruan dauzkadan datak, hemen Euskal Herrian, lan asko egiten dugu Galizian, eta orain estatuan bidaltzen dute Espainian tokiren batean. Baina Euskal Herrian daukagu, urrengo adibidez Eibarren, ekainaren 14ean, eta gero ekainean ere Hernanin daukagu, abuztuan Donostin gaude, Alonsotegin uste irailan, bueno, ez naizola buruz gehiago goratzen, hori igual behiratu behar etorri baina lehen. Bueno, lasai. Zirkotxosko.comen hortxe dauzkazu ikuskizunak eta sare sozialetan ere, bilatu eta ikusiko duzu tabole ikuskizun hau. Mila esker gaur gurera etortzeagatik, mila esker harine asko ez zure opariagatik, nire eguneko lehen, eta ziurenik azken tarte izango delako, eta gustatzen zait, errola, formato minimalean, ez ustean, eta irrati uinen bitartez gure entzulekin elkarbanatuta horrela ospatu izana. Mila esker eta laizter arte. Eskerrik asko. Guaz aurrera entzuleok. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz? Nire aitaren etxea defendituko dut, otxoen kontra, justiziaren kontra, defendituko dut. Gaurko egunez, duela 50 urte, hiltzen Gabriel Aresti, eta 50 urte potoloa dira, zenbaki potoloa da 50 eta guk omenaldi txiki modura, historio bat berreskuratu nahi izango dugu, ze duela 6 hilabete, Gabriel Arestik 1955 urtean idatzitako poema bat aurkitu zutela jakinarazi zigun Jon Kortazar, Euskal Herriko Unibertsitateko literatura katedradunak eta poetaren biografoak. Eskuak moztuko dizkidate labesoarekin. Eta asko gustatzen zaizkitu horrelako sekretoak, hau da, duela 50 urte hiltzen Gabriel Aresti, eta oraindik bere poemak agertzen dira. Ez diazu esango, ez dela ederra. Beraz horregatik histori hori berreskuratu nahi nuen. Non azaldu zen poema hau? Non azaldu zen Gabrielen idatzi hau? Zubiri Morages familiaren artxiboan topatu omen zuten. Dirudienez, laguntalde batek Aizkorrira antolatutako txango batean ezagutu zuten elkar Arestik eta Osane Zubiri Otazoak 1953ko urrian, eta orduan, nola ez, Zubiri familiaren artxibategian zegoen poema hau. Olerkiak kontatzen duenez, Gabriel Arestiren arabera, 1953ko urriaren 5ean, eta adi egon datari, ze hemen, urriaren 5 ote zen, agian ez,
gerora eseago aipatuko dugu. Baina berak dio 1953ko urriaren 5ean lagun talde batek, Txinparta antzerki konpainia tartean, txango egin zuela Urbiako zelaietara, Aizkorriko mendilerroan. Egilearen biografian data seinalatua da dirudienez? Denbora eder bategaz, udagoienean, Urbira gondoia zan, Urriko 5ean, kotxea jentea alaiaz beterik egoan. Eta Jon Juaristiren itzulpenean, udazkeneko eguraldi onarekin Urbiara joaten ginen urriaren 5ean, autoa jende alaiz beteta zegoen. Egun hartan, ez dakit zerbait berezia sentitu ote zuen Gabriel Arestik neska batengatik, badirudi baietz honela deskribatzen du eta poetak. Andaratxuarek eukiten eban uie belegi lastoa, eta begiak azulazulak, zelan balira itxasoa. Andereño hark, ile hori lastoa eta begi urdin-urdinak zituen itxasoa balira bezala. Jo, nabaritzen da baietz. Zerbait sentitu zuela Gabriel Arestik neska honekiko. Horregatik poetak aitortzen du, han ezagutu neban neskea, bai azartuko nintzake, orain esaten bildur barikan, apur bat nebala maite. Han ezagutu nuen neska, orain ausartuko nintzateke, beldurrik gabe esatera, pixka bat maite izan nuela. Besorik gabe, zorbaldarik gabe, utziko naute. Neska horrek Osane Zubiri Otazua zuen izena eta Bilboko familia ezagun batekoa zen. Eta hemen dator datarekin lehen aipatu dizuena, ze Osanek dio txango hori urriaren 4ean izan zela. Orduan hemen zer gertatzen da? Bueno, kontua da Osanek argazkiak zituela eta berak argazkietan jartzen zuela fetxa eta asko dauzkala egun horietakoak, urrengo egunekoak, aurreko egunetakoak, eta badirudi nik uste dut arrazoia izango duela Osanek, ze kontuan hartu behar da, Kortazarrek esaten duen bezala, Arestik idatzi zuela 4 urte beranduago poema hau. Eta orduan, egian, atzera begira jarri eta 4 urte atzera, datak ies egin ziola gainera, urte horretako urriaren 5 astelena zen. Eta urriaren 4 igandea. Ze egun da proposagoa mendira juteko? Domeka zalantzari. Noski baietz. Eta orduan, pentsatzen dugu Osanek arrazoi zuela, ziur baietz, urriaren 4ean gertatu zen, baina tira, Arestik idatzi zuen, 5ean izan zela. Orduan Osanek 16 urte omen zituen eta Arestik 20. Ze izan jarri zion poema honi? Errota gorria. Mulangush. Datoz, joan ez balira bezala datoz, zer dakarte. Hemen badaude teoria batzuk. Mulangush, errota gorria zergatik behar bada John Houstonek 1952an estrenatu zuen izenburu bereko film bati omenaldia egin ediziolako Arestik, ze Kortazarrek jakinarazi digu, behin baino gehiagotan. Zinefiloa zela Aresti. Hori da, Arestiri zinema gustatzen zitzaiola. Pelikula honek 2 Oscar eskoratu zituen, beste 5etarako izendatua izan zen, beraz, balitekeena da, pelikula hori famatua izatea, eta pelikula kontatzen duenaren arabera, Arestik inspirazio bezala hartu izana, nik uste dut baietz. Honela hasten da, nire laguna errota gorrian eiozu astiro nire maitasuna. Eta oraingoan itzulpenean, nire laguna errota gorrian astiro mugitzen da nire maitea. Argazki bat ematea sentimendu afektibo horren froga zen. Bai, eta alaxe dauzka gordeta Osanek, eta bere familiak argazkia eta poemak baino badakizu zer gertatu zen. Asteko baietz, hemen argi geratzen dela harreman bat egon zela. Ze mendira elkarrekin joan ziren, horrek ez du ezer esan nahi, lagunak elkarrekin mendira joaten dira. Baina... 20. mende erdian mendia kirola baino gehiago zen, Egunen batean kontatuko dizkizuet frankismo garaian Erniopean egiten ziren dantzaldi klandestino haietan han neskalaguntziatzen egiten etxea urruntze golako, baino lasto eta belarruzen artean gauza asko gertatzen ziren. Nere gurasoak? Dantzaldi baten ezagutu zuten elkar, nere gurasoek. Pentsa. Bai. Baina hemen historia honek badu zerbait bitxia, Ze lagunak ziren bai, baina harremana bukatu egin zen urtebete beranduago. Urtebete beranduago, ez ziren lagunak edo, no sé, zerbait gertatu zen. Badirudi, antza denez, arrazoi
ekonomikoengatik esan dugu lehen, Zubiri familiak ospe handia zuela Bilbon, baina 1936ko gerraren ostean ondasun guztiak galdu zituen. Osane Zubiriren aitak gudaria izan zen eta frontean hil zen 1937an, alaba jaio baino 4 hilabete aurretik. Hemen badago zerbait, kontua da, poema hauek ederrak direla, poema hauek zoragarriak direla, hainbeste urte beranduago poemak topatzeak ere baduela, sekulako zirrara sortzen duela, baina aldi berean, historia honetan, pena ere badagoela, ze hemen eskaini dizkio poema batzuk neska bati, eta urte bete beranduago, harremanik ez dago neska horrekin. Hau pena. Pena. Baina ez diren garai erresak lirikarako, ez da modiorako ere, gerra garai haiek. Hala ere, Mai Gorostiaga Pozok topatu duen beste lotura bat. Bai, zer gertatzen da? Justo urriak 5, 1889an, ireki zen lehenengo aldiz Le Moulin Rouge. Ai, ba! Mendi buelta hori egin zen egunean, edo behintzat egin ezpazen ere akaso hortik Arestiren... Badakitze gertatu den, Gabriel Aresti eta Goiuri Ezeiza pertsona bera dira. Nik sarrerak egiteko, batzuetan trampak egiten ditut loturak topatzeko. Eta berari interesatzen zitzaion poeman lotura egiteko urriaren 5ean izatea txangoa, eta faltsutu egin zuen. Entzuleok, entzun duzue, Goiuri Ezeiza Arandia Dixit. Nik batzutan sarreretan loturak egiteko trampak egiten ditut. Goiuri hori izan duzu? Ez dut esan, ez dut igo musika eta... Ez musika ez dut igoko, ze Pablo Zurutuza hemen atejoka daukagu Lubakian podcastaren 3. atala hain zuzen ere entzun behar duguna. Jarraitu aurreko biak gure webunean eta baita podcast plataformetan ere, ze benetan hausnarketa sakon eta interesgarriak ari da egiten Pablo Zurutuza, etxe bizitzaren aferaren inguruan. Azet etxe bizitza sindikatukoan Salvadorrekin, egongo da, guerdiko mabietara bitarteko horretan. Guk agur esango zaituzte, esango dizuegu entzuleok, baina bihar hemen izango gara, goizeko 10:05 zuekin. Aurreko saioan, Unai Fernandez de Betoño, arkitekto, irakasle eta politikari izandakoarekin hitz egin genuen. Harekin, bizitzeko moduak, politika mundua eta hainbat kontu berezi jorratu genituen. Dugun egoeraren argazki bat egin ahal izateko. Baina hortik kanpo ere, badago non laguntza eskatu, etxe bizitzaren gatazkaren inguruan ari garenean. Izan ere, geroz eta ohikoagoa da munduan zehar etxe bizitza sindikatuen inguruan hitz egitea. Batzuentzat, ohiko kontzeptua, beste askorentzat berria. Eta horregatik, gaurkoan Bilbora etorri gara. Hemen, Azet etxe bizitza sindikatuarekin biltzeko. Haren izenean, Ane Salvador ezagutu dugu, eta hari egin dizkiogu galderak. Etxe bizitza sindikatu bat zer den, haren egin beharra zein den, eta egunerokoan topatzen dituzten problematikak zein diren. Eta baita arazoaren inguruko haien ikuspegia, zein den. Zein izan beharko litzateke, bakoitzaren jokabidea, etxe bizitzaren gatazkaren aurrean. Zein da egoera orain? Ongi etorri Lubakira. Pasa eta eseri lasai. Etxean zaudete. Entzuten ari zaren hau, Lubakian da. Gaur,
Azet Etxebizitza Sindikatua. Kaixo, Ane, nola marrazten zenuen etxe bat txikitan? Bueno, Bilboko etxeekin zerikusi handirik ez duten etxeak margotzen dituen, ez? Lorategi, tximinia, piscina, eta, gaur egun ordaindu ezingo nuken etxe bat. Azet Etxebizitza Sindikatua, azken urteetan Bilbon sortutako talde bat da. Etxebizitza, edozein bizi proiekturen erdigunean dagoen zerbait dela ulertzen dute. Eta horren alde egiten dute borroka. Gaur, haien egunerokoan egiten dutena azalduko digute. Eta beste hainbat konturen inguruko iritzia eman. Bueno, Ane, zu Azeteko kidea zara, zer da Azet? Bueno, gu etxebizitza sindikatu bat gara, Bilbon iten dugu lan, auzo ezberdinetan, gehien bat Alde Zaharrean, San Frantziskon, Zabalan, Bilbosarrean, Atxurin, zonalde honetan, eta holan iten duguna orokorrean da, etxebizitzarekin lotura zuzena duten arazo ustez individualei, erantzun kolektiboak eman gatazka parametroetan kokatuz. Tresna ezberdinak mobilizatuz, eta Geroz eta gehiago entzuten ari gara azken aldian, etxebizitza sindikatuen inguruko informazioa, nik uste bintzat azken urteetan eta geroz eta okerrago agonez panorama geroz eta laguntza gehiago behar da, eta hor sartzen zaitez zuek. Zer da etxebizitza sindikatu bat izatez? Guk ulertzen dugu gaur egun lana kapitala kontraesana soldatapeko lanetik haratago edo zabaldu dela, ez? Esan genezake prekarietatea badala gure bizitzako osotasunean zeharkatzen duen zeo zer, beraz, uste dugu sindikalismoaren perspektibatik lan esparrutik haratago ere gure interesak defendatzeko antolatu behar garela, ez? Adibidez, etxebizitzaren esparruan. Eta apur bate horrela definitzen ditugu etxebizitza sindikatuak. Etxebizitzaren arloan, langile klasearen interesen aldez, interesak defendatzeko tresna edo estruktura bezala. Eta gaur egun jaio den zerbait da, edo? Gu sortu ginen duela 4-5 urte, Euskal Herrian etxebizitza sindikatuek duten ibilbidea oso laburra da, alderatzen baldin badugu beste lurraldeekin. Eta, sortu ginenean asko behiratu genien herrialde katalanei adibidez. Euskal Herrian ez zegoen holan etxebizitza sindikaturik bere horretan, edo forma hori zuen hartu etxebizitzaren aldeko borrokak, baina bai uste dugu etxebizitzaren aldeko borrokak gurean Euskal Herrian ere ibilbide bat duela, eta ez dela jaio etxebizitza sindikatuekin, ez? Eragile eta antolakunde asko egon dira historian zehar laia jorratu eta landa dutenak, okupazio mugimenduak ere ekarpen oso handia egin dio borroka honi, eta esperientzia guzti hauek nolabait izan dira apur bat gure sindikatuaren hitzazargi edo. Etxebizitza sindikatu hitzak entzun, eta agian jendeak egiten duzuen lan horren inguruko ideia bat egin dezake, baina gero zuen sareetan sartzean gehiago aurkitzen du. Zer egiten duzu urtean zehar, egunerokoan? Guk sindikatutik egiten dugun lana kokatzen dugu bi hildotan. Batetik dugu kaso edo gatazka konkretu dagokion lana, lan sindikala ditzen diogu horri, eta bestetik kasuetatik haratago egiten dugun lan guztia, ez? Lan irudikatzeko zein den lana, saietuko naiz azaltzen apur bat zein den kasu baten ibilbidea sindikatura iristen denean, ez? Gugana pertsonat heltzen da, etxebizitzarekin arazo bat duena, harrera bat egiten diogu, eta saltzen diogu apur bat, zer den etxebizitza sindikatu bat, nortzuk garen zelan egiten dugun lan, eta zer dugun eskatzeko, eta eraberean ze konpromiso ere eskatzen dizkiogun, ez? Jende asko iristen delako gurera ere jakin barik zer den etxebizitza sindikatu bat, ez? Eta, ados baldin bago planteatzen diogunarekin, asanblada batera gonbidatzen dugu.
Guretzat asanblada da sindikatuaren erdigunean dagoen espazioa, gero beste hainbat marko ditugu, baina bai uste dugu nolaiteko zentraltasuna eman behar zaiola horri. Eta asanbladan parte hartzen dugu, bai kaltetuak, bai etxebizitza arazo batekin etorri diren hoiek, eta baita ere militanteok, eta espazio amankomun bat. Kasu bakoitzari edo gatazka bakoitzari helburu bat hartzen zaio, problematikak oso anitzak dira, baina gero ere arazo bakoitzaren aurrean norberak bilatu alduen helburua ere ezberdina izan daiteke. Eta helburu horren arabera, asanblada, azte, goaz marrazten, zein den ibilbidea eta ze tresna mobilizatu behar ditugun garaipen hori lortzeko. Izan daitezke bitartekaritzak etxe jabeekin edo bankoekin edo danadalakoarekin, presio kanpainak, seinalamendu publikoak, mobilizazioak, resistentziak atarietan etxegabetzea aginduak iristen direnean, eta bar. Eta hau da egiten duguna ez, kasuei dagokionez, baina lan sindikalatik aratago ere, da beste lan batzuk egiten ditugu, lan politikoa ditzen diguna, eta guretzako bata beste barik eluke zentzurik izango. Eta barlo horri daukionez, kanpaina zehatzak egiten ditugu gai ezberdinen inguruan, kanpaina politikoak eta komunikatiboak, marko politiko ezberdinetan lan egiten dugu beste antolakunde eta eragileekin, formakuntza politikoak antolatzen ditugu militanteentzat, baina baita ere kaltetu moduan datozentzat, eta, gero gaude antolatuta ere Euskal Herri mailan beste etxebizitza sindikatu batzuekin, Euskal Herriko etxebizitza sindikatuen sarean, eta hor ere egiten dugu ekarpena. Eta edo nor joan daiteke laguntza eskea? Bai, noski, bai, batzutan etxebizitzaren arazoaz hitz egiten dugunean burura datorkiguna, igual da, emantzipatu ezin den gaztea, edo hipoteka ordaindu ezin duen familia bat, eta olako kasuak eta olako profilak noski egon badaude, baina ez dira bakarrak, ez? Ustegu gaur egun pobretze orokor bat bizitzen ari garela, eta etxebizitzaren arazoa langile klasearen osotasunari eragiten dio, edo eragingo dio epe laburrean, beraz, problematikak dira oso anitzak, asanblara datozen profilak ere dira anitzak, eta noski edo nor etor daiteke laguntza eske edo eskaintzera ere, eta animatzen zaituztegu. Anitza da azateko kideek egiten duten lana. Eta anitza da ere, haiengana iristen den jendearen perfila. Arazoaren tamaina ulertzeko gako batzuk entzun ditugu orain arte. Baina nora garamatza honek? Zerri egin beharko diogu aurre? Eta nola? Azkenaldian kaleetan, sareetan eta irratietan eta toki askotan ikusi ditugu grebarako deiak, kontzentrazio bereziak eta nolako grebataz ari dara hitz egiten, zein da greba hauen helburua? Lehenik eta baina esatea, Euskal Herrian oraindik ez dagoela horrelako proposamenik mahai gainean, epela aurrean behintzat. Eta uste dugu, aztertu beharko genukela, batetik greba eredua, etxebizitza greba baten eredua, eta horrek dituen potentzialtasunak eta aukerak, eta bestetik ere garrantzitsua izango litzateke aztertzea, zeintzuk diren baldintzak Euskal Herrian horrelako greba eta aurrera eramateko, ez? Eta ez bakarrik aurrera eramateko, ez eta arrakastatsua eta masiboa izateko. Eta bidez ondo aztertu beharko genuke, zein den Euskal Herriko jabetza eta maizterren mapa, ondo definitzeko batez, zeintzuk diren aliatuak eta zeintzuk etzaiak. Eta, esatea, noski tresna zilegia iruditzen zaigula, eta ulertzen dugu, helburua dela jabeei presioa egitea, batez ere jabe handiei, hor uste dugu potentzialtazu bat egon aldela presio egiteko, eta baita ere klase politikoari, ez, neurriak arditzaten egoera, larrialdi egoera honen aurrean. Ez jabe eta zari zera, eta gidoio prestatzen genuenean, pentsatzen genuen, interesgarria dela badago figura bat, azkenan jende askok baduka bigarren pixu bat eredatu duelako, edo moduren batean jaso duelako, edo erosi izan duelako. Eta denetarik dagoen bezala, egongo da ere modu osasuntsuan alokatu nahi duena. Eta nolako izan beharko litzateke harreman hori? Guk beti esaten dugu, guretzat errentista izatea,
ez dela lan bat, edo ez dela ofizio bat, ez? Ze badago jendea hori ere defendatzen duena. Horregatik ez dugu normala rentista honen eta txarren arteko ezberdintasun hori egiten. Zuk planteatzen duzun kasuistika zehatze hoietan, guretzat ezinbesteko aldintza litzateke etekinik esateratzea, ez? Hau da, beste langile baten lanari esker esateratzea. Eta batzuetan uste dut, etxebizitzaren gaiarekin ez dugula oso, edo ez dugula oinargi ikusten, baina beste oinarrizko behar material batzuen inguruan hitz egiten dugunean oso argia da, ez? Ebidez, mediku batek kobratuko balio kontsulta Osakidetzako txartelarik ez duen bati eta horrekin aberastuko balitz, ez? Edo irakasle batek hezkuntza sistema publikora sarbiderik ez duen familiei kobratuko balizkio klaseak eta horretatik etekin bat aterako balu, ziurrenik ikusiko nuke etikoa ez dela, ez? Eta zenako ginen kontra? Behintzat, osasungintza eta hezkuntza publikoa defendatzen dugunok, beste batzuk agian. Eta orduan, guk ulertzen dugu etxebizitza badela ere bizirauteko beharrezkoa dugun oinarrizko behar material bat, etxebizitza barik oso zaila ezinezkoa da aurre eramate edozein bizi proiektu, eta, eskubide unibertsal izatea aldarrikatzen dugu, guztiontzat izatea, eta horretarako ezin du negoziorako edo etekin ateratzeko iturri ezan. Etxebizitzaren bitartez etekin ekonomikoa atera. Ohitu gara ontara. Ohitu gara ere honen inguruan hitz egitera. Baina pertsonak dira, erabaki horien atzean daudenak. Prezio bat edo beste jartzeko autua egiten dutenak. Interesgarria da nek kontatu diguna, eta zentzuzko ere. Medikura joan alizateko erabat sortu badugu, zergatik ez beste bat lau pareten artean bizi alizateko. Lehenengo zatian hitzakin duzu hortaz, baina bizitzak geroz eta gehiago balio du, bizirik egotea oso garestia da. Maila berdinean igotzen ari dira gauzak. Bizitza eta alokairua, adibidez. Argiago bizitza gero eta garestiagoa da. Azken urteetan gainera langileon soldata nominalak izoztuta gelditu dira, edo oso gutxi igo dira. Oinarrizko beharren prezioa gora da etengabez, ikusten dugu kriston inflazioa dagoela gaur egun. Eta langileon soldata erreala ez, edo eta erosalmena berantza doaz aspalditik. Eta gainera honek bai duela harremana zuzena etxebizitzaren prezioarekin, ez? Euskal Herrian batez beste, gure soldaten zuten 60 iaia bideratzen dugula, ordaintzera lokairua edo hipoteka, ez? Orduan, horregatik uste dugu, bizitzaren arlo guztietan antolatzea gaur egun ezinbestekoa dela, soldatapeko lanean jarraitu behar dugu antolatzen, baina haratago ere ez, eta borroka ezberdin guztien artikulazioa ezinbestekoa izango da horretarako. Uste dugu ere turismoak baduela zer esana hemen, Euskal Herrian hainbat hirietan geroz eta handiagoa da turismo maila, Bilbo ere horietako bat da, nola bizi duzu hori hemen? Bai, egiten dugun irakurketa hori da, ez turistifikazioa momentu honetan etxebizitzaren aferari dagokionez daukagun gaitz handienetako bat gure herrietan. Batez ere hiriburuetan eta kostaldean, eta bereziki Ipar Euskal Herrian ere nahiko beldurgarria. Hegoaldean, Euskal Herrian oraindik ez gaude egoera berean, baina ikusten dugu tendentzia bardina dela eta bai oso kezkagarria dela. Bilbon adibidez, azken urteetan jauzi kualitatibo itzela egon da, 115% gorakada izan dute piso turistikoek, adibidez, datu nahiko esanguratzua, eta oso batzuetan horrek duen eragina oso esanguratzua da ere, hemen Alde Zaharrean adibidez, 7.000 pertsona bizi dira, eta daude 2.000 plaza turistiko. Horrek esan nahi du, 3 pertsonetatik bat
turista dela, ez? Hemen ondoan daukagun beste auzo batean, San Frantziskok biltzen ditu Bilboko piso turistiko gehienak, eta aldi berean auzo horretan ematen dira ere etxegabetze gehienak, Bilbo mailan, ez? Orduan, ikusten dugu oso argiak direla txanponaren bi aldeak, ez? Eta auzo hauetan asko lan egiten dugu, eta eguneroko sindikatuan, egunerokotasuneko lanean ikusten ditugu ondorioak, ez? Hotelak, turismoa, piso turistikoak gora doazen enean, alokairuen prezioa ere gora doa, etxegabetzeak gora doaz, auzoen militarizazioa eta kontrola gora doa. Orduan, turistifikazioare buruz hitz egiten dugunean ondo dago ere txanponaren beste aldea zein den argi izatea, ez? Eta hori da, desjabetzea eta kanporak eta masioa azken finea. Eta nolako izan beharko litzateke zuen ustez turismo eredua hemen? Eredua segitzen aurretin uste dugu beharrezkoa dela arazoa ongi kokatzea, ez? Batzutan hitz egiten dugu turistifikazioaren inguruan fenomeno kasual bat edo koiuntural bat izango bazan moduan, ez? Fenomeno atmosferiko bat ia. Eta guretzat turistifikazioa da kapitalaren akumulazio zikloekin zerikusi handia duen fenomeno bat, eta klase ofentziba baten baitan kokatu behar dena, ez? Orduan, turismo jasangarri edo osasuntzu bat egoteko negozioa izateari utzi beharko liok, eta hori ekoizpen modu honetan ezinezkoa da, ez? Eta turistifikazioa bada ere etxebizitzaren merkantilizazio, bada ere espazio publikoaren eta gure hirien merkantilizazioa, guztiz lotuta dago. Orduan, helburua ezin da izan, ezin gara mugatu eredua hitz egitera, edo helburua ezin da izan soilik neurri puntual batzuk hartzea, baizik eta sistema hau iraultzeko lan egitea. Hala ere, eta hau esan da, ez gaude neurri puntualen aurka, noski, hoien alde borrokatuko gara, eta adibidez, piso turistikoei muga jarri behar zaie, Airbnb eta horrelako enpresei muga jarri behar zaie lehenbailen, hotelen eraikuntza eten egin behar da, baina jakin da, horiek direla, urrat txikiak gure eskubideak irabazten joateko, eta negozio egiten duten hoien privilegioak murrizteko, ez? Ez azken helburu ezala. Zeinanak dira gure hiriak, gureak ez badira. Zergatik dira gure, eta zergatik orain ez. Urteak dira, nik neuk, nire aurrunago sentitzen dudala. Nonen naizen ni izango hemen izango dena. Eta ez den beste bat izango. Hau zainduko duen hori. Gure etorkizunean pentsatzen dugu. Baina zein etorkizun du hiriak berak. Nor biziko da hemen. Eta zeren arira. Orain arte Bilboren inguruan galdetu dizuegu, gehien bat, baina jakineko genuke Euskal Herri mailan gertatzen ari denaren inguruko zuen iritzia zein den. Nola esango zenukete, dugula herria orain? Argi dago egungo egoerak ez digula bide ematen optimistegiak izateko, ez? Baina, bai argi dugula irudikatu nahi dugun edo etorkizunean nahi dugun Euskal Herri hori disputatu egin beharko dugula, ez? Borrokatu egin beharko dugula, eta gure ustez badago porroka hori emateko aukera eta gogoa. Eta, etorkizuneko Euskal Herri hori uste dugu borrokan eraikiko dela, eta noski bertan egongo gara. Eta zein izan dako litzateke hurrengo pausoa? Etxebizitzari dagokionez, guk beti izaten dugu azken nortzimuga izan behar duela etxebizitzaren desmerkantilizazioa, ez? Eta hori ematen ez den bitartean, zinezkoa da etxebizitza eskubidea izatea eta guztiontzat izatea, ez? Arazoa ez delako etxebizitzaren prezioaren igoera, baizik eta etxebizitzak prezio bat izatea, eta prezio bat duen momentutik bete egongo da jendea prezio hori ordaindu ezin duena. Baina dena den kontziente gara pausuz pausu joan behar garela, ez? Eta larrialdi egoera batean gauden neurrian, ustegu larrialdi neurriak ere hartu behar direla, ez?
kontua da, edo gukon gaur egun arazoa ikusten diogu alderdi instituzional gehienek planteatzen dituzten pauso edo larrialdizko partxe edo neurri hoiei, ez? Zeiten dugun irakurketa da, neurri horiek askotan direla edo auspotzen dutela are gehiago negozioa, ez? Ez doaz negozioaren kontra, baizik eta negozio hori elikatzen dutelako, ez? Eta hori adibidez argi ikusten dugu errentisten dirulaguntzak bermatzeko ematen dituzten dirulaguntzekin, ez? Gazteei bideratzen diren dirulaguntza askorekin adibidez, edo etxebizitza arazoa konpontzeko eraikuntza ziklo berri bat abiatu behar dela esaten digutenean, ez? Diru publikoa berriro ere bukatzeko poltsiko pribatuetan, edo etxe hutzak merkaturatzeko errentistei ematen dizkietenean laguntzak, gure ustez urrengo pausoa litzateke neurri horien norabide aldatzea, ez? Eta diru hori gure ustez atera behar da, etxebizitzarekin negozioa egiten dutenen poltsikoetatik eta ez diru publikotik, ez? Adibidez, alokairu guztien prezioi jeitziera aplikatzea uste dugu dela eman beharreko pausu bat, etxe hutzen espropiazioa eta horrelako neurriak dira mahai gainean jarri behar direnak. Nola marraztuko zenuke etxea gaur egun, Ane? Gaur egun etxe txikiago bat margoztuko nuke, baina seguruenik lagunez eta kidez beteta marraztuko nuke. Eskerrik asko. Izuei eskerrik asko. Bantzuleok egoreko amabiak pasata ditugu dagoeneko eta lubakianen azken atalonekin, 3. atalonekin agur esan behar dizuegu. Bihar goizeko 10:05 hementsi izango gara bigarren kafean zain orain informazioaren txanda hementsi naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.